seriekoa, una bersoa eta kaso. Argizorra, Joseba Azkuria, Argizorra, Atzera Maria Zorra. Eutsi, gaizuzta.
Indartxoa neuken pentsauta irabazi banun. Hola txapela eta neken pentsauta eta hoi ezingo bota. Bueno, eskerrik asko, ez da mili aldiz esan dare nuke sentitzeten bezain beste esango eta eskerrik asko. Eta gaurko gati eta biren torre naiz Ikerrekin, Iriartekin, beak entradan asuntoa eman du. Beste batzuk afarinatare bai, eta komentatzen etorregea, harrigarria izan dela jendek eakutsitako errespetoa, egunotan, animok, izke ez dauket... Baino, niztona. Eskerrak aldu behun, niztona. Eskerrik asko, egiten, eskerrik asko, bihotz ez. Benagatik. Ikusi, kartel guztukan, aste guztin zehar, mezue izan da, galdu edo irabazi. Estimatuko zaila, egitan, nik hoi sentitxuet, barru baino sentitxuet, junaiz lasaitasun horrekin partidua, maitasun gehiago ezintzan, eta aldi beren bate presioik ez da sentitxu inungo aldetatik, osak, eskerrik asko, bihotzez, eskerrik asko. Gozatu, nik alengot gaur eta disfrutatu, hau festa bada eta ramada male bukatu eta gozatu. Ongi torri zure etxeaineki. Inongo harrokeririk gabe, baina gaur oso harro gaude. Zutaz oso harro. Zuk piztu dezu herri hau, ilusioa, hoi da zuk piztu dezuna. Gaur eman dituzu dienak eta beste. Jokatu dezu txapeldun haundin pare. Txapelik gabe o txapelakin, jakin dezazula, ez daukat esan beharrik, baina zuzeala gu guztion bihotzen jabe. Bejo ondeizula eta mila esker. Guain irakurriko, herri guztin partez jarri dizkiogun hitzak. Zaren bezalakoa zarelako, Alegiako herriak esker honez maite zaitugulako. Bueno, guke kontuatu esan arbeteu ba. Ebotata geho, guke baten babota harko geho. Ba, betan dala gure izarra, eta izarra izaten ez da. A ber, bai, oroigarri pare bat ekarri dizkieu. Ez da oso poltsatxukune, baina, Bueno, alde batetik kortesia garaiko. Eta bestetik herriko artista baten lana ekarri dugu. Egi esan, historitik iba kontatuko, hau etzan gaurkoako pentsatutako gauz bat, zan Lauterdiko San Ferminetako alegin jokatu behartzana eta jokatu etzana, orduako prestatu ginen. 10 urte profesionaletan, ekaina 28,
eta ez genuen ematek izan, ez zuen jokatu, ez zuen Messi. Bueno, hola utzi gendun urrungo bateako, eta urrungoa berriz izan zen Gabonetako topaketan finala amezketan. Hanetzai ganden, 3 oroigarri genitxun, 3 omendu, eta 2 kale. Bat, nola ez ba, laugarrengo partidu bukatzen aitzala deitu nion, oantxe deitzeko asmoanin. Oantxe deitzeko asmoanin, eta ze bat, hemengo molesti batzukin fisionan itxik. A ber, ze esateiten. Bueno, hau izkutatu imarko jo. Eta bueno, ba, oangontan, a la tercera la vencida esateana, ba, amendi joakik, aleiko artista baten lana. Aleiko artista bat? Bai, artista bat, bai. Igorena bai. Ze eukiko zumba, frontoi zati batzuk. Ba... Gure mikrofonoa usteik ez dago, Nik erabakita neuken, gaurko eguneako, eneukela asteik eskerrak ematen ez izenak esaten, eta ez holakoik, geina mez izuna etxatu gabe usteko beldurrez ez da, baina bueno, hau ez dauket esan gabe usteik, eta gaina, eskerrik asko benetan, da netzako balio hundik handigo dauke gaina, jakitek, ez zala gaur emateko, baizik eta zala udara eta ezer irabazi eta finale jogatu emateko, ez da? Eta nik entrevista asko inditio 2 asteotan, eta pentsatu ze mezu edo helarazi nahi nun, o pentsatzeko denbora izan nun, eta hoxe izan da entrevista guztietan igual letuko zenuen, eta eman nahi nun mezue, ze eskertuta naun, intxurre pelota eskolako kide izanaz, eta gugea aurrenengo urtea izan ginen gu, eta bakit esan gabere jakingo dezuela, baina bueno, eskerrik asko.
beste guztik frontoia mesez totokaleti beharrena juntzetizte, plazati beharren. Bale, hortik ezin da pasa, handi beharrena juntzetizte. Bale, eta frontoia jongo behaia dena hartzeko gozean egiko dauta. Harritzekoa iruitzeltzaizue itzik gabe gea. Ezinezkoa baita neretzat hau guztia eskertzea. Saiatu arren gaur tokatu da gure kaltean galtzea. Baino hainbeste meziko deuta goazen denok afaltzea.